Sarratu egin zituen errotak. Da, egun ez da, mi erre zinei. Da, isili jantien gabaz da. Zarratu esan danak, errota guztizek. Baina, zeik eben, trampak egite bezan gabaz zedei, eta egun ez aterepini... Aterepini euren ezera. Goizuta, jute ziren, hemendik astu eginda, irinean errota martxan, eta bezan Naparruan. Ez zen, duen olago, kastigo izan hemen, kastigo ondo jago zen, urdu, Naparruan baino, eta ara, jute ziren astu eginda, batzuk. Hemen errotak eta denak itxik, eta astua gine hartua, eta goizuta jute ziren, hartu irinek hartzea. Goizutaino, mendiz. Mendiz, hemen goa bi hiru basarri juntatu, da goizutaino, jute ziren. Da, ara jutean, mendin erditu, aurrena, egite mentzian. Da, errota jun, da, gorda zileak eban bueltaka bale mazabiltzen, alde itzak emendik, emendik alde itzak. Etorri emendik on urdu beteago. Da, urduako gorda zileak eban alde itzak emendzuen, da, urdu jute mentzian, da, zer, da, bai, etorri oan. Da, urdun hartu, irina balimazion, eta bestala berriz, irina egin zai, antxe gote mentzien. Hende asko gau ezkut esan hemen alegritik eta amezketatik eta herri txikiotatik, jende asko jute esan area. Errota isak, bakizu, negozioa eukan da, iguale, afaitean barruen guardia zebilak eta kampuan igual irina astoa kargatzen, errota isa. Bai, ez da problema igarran poran. Bai. Errotak eta gabaz eta konbier da, urunitata. Pasear ez da, dipe. Da, gauzasko mendixetan da, bak izo gero pasetako eta batetik bestera eta zere muga batetik bestera ezin pasaute. Atezkiotan hemen ez zuzten da ze pena zan, hemen neukit da area junda handik ekarri behar jateko. Zantzio eta mahi urte, nik zantzio eta mahi irua eta malo urte, eta arratzian gabaz faten ginen, mandua, mandua zen ona, zeak kustun zuen ongi bilia, motibusko arratzin jarri, eta egun argi ginen no, errote joan. Eta errotan, zera jo, zera gina, eta horretz bueltan, zen motibusko hori behar mahi urte hola. Da, bilurra gantza errota joteko eta astu duken bi orduko bidien errota joteko, jurtintzen maaina behar neue. Gugeok, juten ginen, hartua gendun garai, eta oiki jotzeko, hemen itxita eta ekarri behar jateko, eta Naparron atalura, lokatzetan aston hartuta. Ba, asto sestotan sartuta nela etortzen, zako hundizio marrak hartok ekartzen ziren, ez bat izan duen gorde zibilik, ba, ez izuen, inok harrapatzen, errotak hartu itxezun, ematzen duen natua dena. Ez bat zauken irinik, zauken apiskat emango zizun, berriz etorri behar zen duen bila. Baina gero biren harrapatzen mazizuen, irin egoak entzen zizuen, oik. Eta nire urrungoa naia, guardia zibilak eta ikusi ezkeoken biten zuten. Nio xako txiki bat hartu eta goizian bostetan, beha bakar bakarrik eta umia zela, atiak eta joan ezkeoken du, eta errotan zehatu, irina egin, eta irinarrekin taluak egiten egin. Eta nire hain nire urrungoa batxi hortan asko egin izan. Arto pixkat baldin mazenun, hamretzenun, endarla zea, iotzea, isirka. Eta gure anaia joan izan duzen, behin minio gehiotan, eta birian, aneon gau guzila hartu behiotzen, eta goizaldian abitu, birian gorda zibilak kendu, multa eman, karabineru behude gelditu irinekin, eta guri multa. Talu egiteko ere, hartu etxien baita, errotik ez, inun. Gue amazan hori, ungo zalagoa eta ale urrin bamentzeola errota, jesuna eta juntzan. Da, egin ementze joen zera, irina eta hartu eta trenien datorrela karabineroa junda, jotak endu. Irina da berriz bat ebe, ez hartu eta ez irinik, urruna berriz. Txea. Eta itxene arrez. Eta holoko gauz asko pasatu ziren orduan.
urdu nalako gauzatzen da gaizki asko pasatuko.